gure hurrengo elkarrizketari helduko diogu, bera Iratxe Alvarez da, SK sindikatuko koordinadora nazionaleko kidea. Egunon, Iratxe? Egunon, bai. Bueno, ja etxi azten di San Ferminak, ikusitzugu periodikoan, mugimendu feministekin batera egiten dizuen deiak eta protokoloak, baina, bueno, orain sindikalismoari buruz berba egitea tokatzen zaigu, eta, bueno, zugaz nahiko genuke apurtxu bete repasatu baita ere, Nafarroatik eta baita SK sindikatutik, lehen urtean zehar lehen izan dituzuen gaiak eta borrokak. Bai. Lehen da bizi hori, Euskal Herri osoan bezala, Nafarroan baita, lanbide arteko gutxieneko soldata 1.500 eurotan esartzeko kanpaina abiatu dozue, beste sindikatuekin batera, eta, bueno, zein da borroka honen egoera Nafarroan? Bueno, lehenik esatea, berez guk ez dugula soldata konkretu bat finkatzen. 1.500 izan daiteke edo gehiago, ez? Guk eskatzen duguna da, bai Nafarroan, bai EAen, soldata hori erregulatzeko eta fijatzeko gaitasuna izatea. Nafarroaren egoera beti bezala berezia da, eta hemen parlamentuak ez du onartu ere ILP-aren tramite hori, berez. Da kanpaina hori abian dela eta sinaduren bilketarekin gaudela, baina Nafarroan ja badakigu ez digutela onartzen. Eta hemen ere borroka honetan edo eskakizun honetan 3 baldintzatzaile ditugu, bai EAen baita Nafarroan ere, batetik patronala, beste sindikatuak eta gobernuak eta hemen danak ezezkoa eman digute. Bai patronala hori espero genuen, baina Komisiones eta UGTren jarrera ezin dugu lertu, ze EAen ez da olakoa izan, eta Nafarroako gobernuarena ez da ere. Guk aurkeztu duguna, berdina izan da, bai EAen, baita Nafarroan ere, ez? Baldintza berberekin, hemen ez da onartu, eta EAen bai, ez? Orduan, honek batzutan ere reflexioa izaten dugu, edo beintzatesekan izaten dugu, da azken urte hauetan eta ezkerrak aldaketa ugari eman direla Nafarroan, maila politikoan esate baterako, baina halakoak ikusten ditugunean, errezimenaren sustraiak zeinen errotutak dauden ere ikusten dugu. Hala ere guk uste dugu eta horrela pentsatzen dugu borroka luzerako dela, egongo dela ibilbidea eta oraindik badaukagula jokatzeko aukera, berdin bilduko ditugu sinadurak, eta gure partetik eta posiblea den einean mobilizazioekin jarraituko dugu eta aldarrikapen horrekin jarraituko dugu. Besteak beste badelako ondasunak banatzeko modu bat, uste dugulako badaukagula aukera eta eskubidea dugula ere Nafarroan gure erabakiak hartzeko eta gutieneko soldataren inguruan are gehiago. Lurralde industriala da Nafarroa, eta industrian aldeko mobilizazioak bultzatu duzuez, presente zauzen hainbat enpresetan, eta hainbeste enprese komiteekin batera, besteak beste Gamesa, Volkswagen, edo Zunzunegikoa. Zein da egoera Nafarroako industriarena? Momentu hontan 8.000 langile baino gehiagoen lanpostuak arriskuan daude. Egoera guk uste dugu bereziki latza dela, baina egia da nolabait Nafarroan bereziki konstante bat izan dela. Volkswageneko erteak adibidez 20 berriz gertatzen dira eta momentu hontan ere badukate geldigune bat, esan dute badela oso ohikoa, ez? Esan bezala, milaka pertsonak haien lanpostuak galtzeko arrisku horretan daude, eta ikusten duguna da, ez patronalatik, ez da gobernuaren parteiz, ez dagoelako inolako alternatibarik edo alternatiba baliogarririk, ez? Eta argi zegoen ere,
zentzu batuan, hau, gertatuko zela, ez? Guztu sindikatu guztiok ikusten genuela, hau, gertatu behar zela. Industrializazio eredua birplantatzeko garaia nik uste dut batzuei ja pasatu zaiela, osea, aspaldin egon behar ginateke horri buruz hitz egiten, patronalak ez du egin, ez zai interesatzen interes ekonomikoak dituelako bakarri buruan, eta esekak betianik defendatu du eredu industriala aldatu behar dugula, ez? Eta transizio ekosozialista horretarako pues zentzu askotan berandu goazia, ez? Eta uste dugu ezinbestekoa dela egitea, transizio hori lehendik hasita egon beharko lirateke, azten garenean edo azten direnean egiten justua izan behar da, ez da langileok ordaindu behar dugun zerbait, eta gero nik uste dut kasu hauetan eta Nafarroaren kasuetan, enpresa hauen kasuetan bereziki, nik uste dut ere birplanteatu behar dugula edo buelta bat eman behar digula zenolako papera jokatu duen Nafarroako gobernuak, ez? Enpresa guzti hauek diru publikoa eskuratu egin dute, guztion artean ordaindu dugu, eta hiritarrok ez dugu etekin jaso, ez? Eta gauzak komplikatzen dienean, edo nahi dituzten hainbeste irabaziak ez dituztenean, alde egiten dute inolako erantzukizunik gabe eta euro bat ere bueltatu badik, ez? Eta ere ikusten dugu badaudela politika asko eta zeren kasuan askotan ere, adibidez, eta horrela salatu egin dugu, enpresa askok erabiltzen dituztela autofinantzatzeko, ez? Eta, guk ez dugu hori ere iruzurra dela, ez? Eta gero ja Nafarroan ez horren beste, baina baita ere EAen ikusten duguna da honen aurrean, desindustrializazio berri honen aurrean, plantatzen dituzten alternatibak momentu konkretu honetan gainera izaten direla industria militarraren alternatiba. Eta nik uste dut hori langileok ezin dugula onartezina dela hori, ez da alternatiba bezala planteatzea ere. Bueno, Euskal Herri osoan gertatzen da lakra bada, langileen lan istripuak eta langileek hiltzen direla lanean, baina, 2024an 26 langile hil ziren Nafarroan, okeres banago 11 dira jada 2025ko lehenengo erdialdean, zer egin langileariaren kalterako gertatzen den lakra hau erradikatzeko? Zuk esan duzun bezala, batzutan erabiltzen ditu muitzo hauek ez, lakra bat dela, eta ematen du ezin dugula ezer egin honen kontra ez, eta guk esaten duguna eta defendatzen duguna da, argi daukagu istripuak egon badirela eta batzuk oso zaila direla ekietzea, baina kasu konkretu honetan legea betetzearekin guk uste dugu asko murriztuko liatekela istripuak. Ikusten ari garen azken aldi honetan batetik egia da kopuru alditik badela oso mingarria zenbat langile hiltzen diren lanpostuetan, baina gero ere zen olako lan istripuak izaten ari ditugu 2024-2025 urtean lan istripuak izaten ari dira duela 40 urte bezalakoak, ez? Andamioetatik erortzeak, zapaltzea makina batek, izan nahi dut oso, guztiz gaindituta egon beharko lirateken lan istripuak, ez? Eta hori argi dago dela legea kunplitzen ez delako. Eta ez dago besterik. Eta hor, ardura guztia batetik, eta lehenengo lerroan patronak dauko, enpresan dute, ez dutelako legea kunplitzen, baina gobernuek ere badute ardura ere, zehaiek dira horren begiraleak eta adi egon behar direnak legea kunplitzen. Eta gero dia da, baitugula beste
beste zaitasun asko, ez? Eta batetik bada Nafarroaren kasuan noploieko teknikariek ez daukatelako isunak hartzeko gaitasunik, inspektoreak, estatu mailako inspektoreak dira, guk ez ditugu kudeatzen, ez da erabakitzen zenbat egon behar diren, eta oso gutxi dira, daudenak lanez gainezka dago, askotan salatzen dugunean inspekzioak ez duela esku hartzen gauza hauetan, ez da hor daudelako bulegoetan atzen hartzen, normala da, ez heltzea, oso inspektore gutxi ditugu, eta zentzu batan ezinezkoa da haien lana kondizio minimo batzuekin garatzea, ez, eta gero, esan duguna hasieran, patronalaren impunitatea, guk ikusten ditugunean, gertatzen diren lan istripuak eta impunitate hori, eta gero ere, oraindik ere, ez, eukitzea alako karadura absentismoari buruz hitz egiteko, uste dute hau onartezina dela, ez? Eta gero, hitz egiten dugu lan istripui buruz, baina ez da hitz egiten, edo gutxiago hitz egiten dugu gaixotasun profesionalei buruz, edo hitz egin dezagun absentismo horri buruz, baina benetazko datuekin, eta hitz egin dezagun ere, kasu hontan, zein da adibidez genero arrakala lan istripuetan, ez? Emakume gutxi hiltzen dira lan istripuetan, baina lan gaixotasunetan errekonozitutak ez dauden lan gaixotasunak gainerak emakumeak hor badira nagusiak, ez? Eta horren aurrean ez dute zer egiten. Bueno, eskerrik asko denbora barik geratu gara, Iratxe, badakigu SK gora doan sindikatu bat dela, aurten baita egin dozu zuen kongresua, eta ea San Ferminetatik ikusten garen txurroak jaten edo. Bueno, denbora aurten gutxi geratuko naiz, baina ia sortea dugun. Gero arte. Venga, eskerrik asko, agur. Lanaren ekonomia. Langile borrokak eta gatazkak abiapuntutzat hartzen duen zaioa. Klase ikuspegia eta gehiengo zapalduaren bizipena oinarrian izan da ekonomia gaiak jorratzen eta ulertarazten ari gara. Bilbo Hiria Irratia, hor dago El Salto Radio, Argia eta Arroza Sarean arteko elkarlanean.